Hotza.info. Ehundaka ikasle bildu dira gaur Nafarroko parlamentuaren aurrean ikasle mugimenduaren aurka pasaden urtean izan zen errepresioa salatzeko. Ikasle abertzaleak bildu dituena datuen arabera 250 identifikatu, 40 izun eta 24 atxilotu izan ziren osotara Lonceren aurka egindako mobilizazioetan. 2013-2014 ikasturtean, 10 mobilizazio egin genituen Lonceren aurka eta estrategia unibertsitaria 2015-2015aren aurka. Horren ondorioz, bai grebaren eta hainbat mobilizazioaren ondorioz, kriston errepresioa jasan genuen. Eta hori guztia nilduz, 250 identifikatu, 40 izun, txirrindula martxa baten gatik, eta 24 atxilotu egon ziren. Hau guztia salatzeko, Sarasate pasalekoan bildu dira, polizia zinguraturik, eta datozen aste eta hilabetetan mobilizazioekin jarraituko dute errepresioari aurre egiteko. Hau guztiak, estatu faxista baten esku dago egina. Bai, indarle polizialen esku, baina hauek estatu faxista horren mesedetan egonez. Beraz, Iruñarriko ikasle abertzaleok, desobedientzia erabiliko dugu tresna bezala, bai Lonceren aurrean eta bai beste motatako errepresio, jasango dugun errepresio guztiaren aurrean. Ahotsa.info.